Bilboko udalean mobilizatzera goaz. Prestakuntza eta formakuntza gaiari dagokionean, esan beharra daukagu labetik urte mordoak daramatzagula negoziazio mahai berezitu bat eskatzen honen inguruan aritzeko. Labek bere proposamenak bidali egin ditu udalari honen inguruan, baina ez dugu inolako erantzunik jaso. Orduan esan dezakegu udalak ez duela planaren inguruko inolako azterketa sakonik edo errebisiorik egin, eta ez dauka inolako borondaterik egungo langileei begirako planteamendu erreal eta egokitu bat adosteko. El Plan Interno de Igualdad y el único que se ha aprobado en este ayuntamiento expiró en el 2017. Es hora de volver a reactivar la Comisión Interna de Igualdad y, por supuesto, de hacer un diagnóstico para poder empezar a trabajar. Babes zibilean, zer eskatzen dugu? Barne araudiaren negoziazio erreala eta arina eta estruktura berriaren negoziazioa. Udaltzaingoan. Por supuesto, es imprescindible recuperar todos los procesos selectivos, los de entrada y los de promoción interna. Además, hay que activar las bolsas propias. Akademia propioa ere berreskuratu behar dugu eta indartu beharko dugu. Eta nola ez, egutegia ere berreskuratzeko lana egin beharko dugu. En cuanto a los servicios municipales, lo que pedimos es una gestión pública directa y los servicios privatizados que se publifiquen. Guzti honengatik, Maiatzaren 14 eta ekainaren 4 grebara goaz.